Polibalantzeko abdominalak. Pesua gurutzian zabalik, bizkarran ondo apoiautan, hartzen alde batera, botatzen lusatu hankak. Flexional. Zake botatzen lusatu, eta bestelan hartu. Eta girau eta hanka lusatzen dozunean, mantendu eskapulak lurrian. Okotza, eskatxo bat beherut, esigotzeko goruz. Besua gurutzian zabalik. Eta baina gelditu erdixan. Eta bat, bi, hiru, lau, lusatu. Bat, bi, hiru, lau. Arrasketa, bota, hartu, bota. Nunbarak ondatu jota lurrian, bajatu hain bizte hanka. Zerdikala kargatzen bakatzu, burua lurrian mantendu. Edo, esku batekin, buruaz pixan, eta bestiakin hola bebaiko zile izan oso. Kasu horretan. Eta jarraitzen du berriro. Besua gurutzian, alde batera, lusatu hankara. Inseikeia, denbora guztian, lusatuta, bai. Hartu. Eta bota. Hartu. Eta bota. Baina, hankak mokorren gainean, ez jausteko beru. Edo bestela jarraitu lehen bezala. Eta bestela, intzike, flexionauta, gora, gorputz, edo lusatuta. Gerturatu hanka gorputzerik, gorputza hankarik. Edo lusatuta, edo flexionauta. Flexionauta, bertu. Azkena da, gelditu erdixan, eta lehenko berdina. Bat, bi, hiru, lau, lusatu. Bat, bi, hiru, lau, lusatu. Hiru, lau, lusatu. Hiru, lau, lusatu. Zepia pixkat barruan, okotza eta petxuan artean ukabil bat, sartzen da. Nara, oso ondo, lusatu hankak, lusatu besuak, lusatu. Eta hurrengoan, bizkarra, atzekalderana lantzeko, bale? Kore bat. Orduan hasiko ga, hola. Amaitzen. Bizkarra zudana linean, eta itxen dugu.
hau botatzen eta buelta hartzen. Bota, hartu. Kontuz herniekin lumbaretan, bizkarran hiperestensinua itxen gabizelako. Arraskite alreuz, hemen da bota, hemen hartu. Bota, hartu. Hartu. Eta aldatzen dut, pinikotoin eskuak hemen, hankak bajatu bera, igo gora, eta zabaldu bezua burutzia. Bajatu berriro bera, hartzen. Eta botatzen, igo gora, eta zabaldu bezua burutzian. Luzatu danetik bere alderuz bebai. Eta azkena da. Ipiniko gora begira etzan da. Eta goiaz puentera. Heldu eskuak, atzia. Mantendu trepia pixka barruan. Urkatia belomen azpixan. Hanka mokorren zabalerara. Igo hanka bat. Luzatu gora. Presiona. Eta jaitsi poliki. Aldatu. Jarraitu arnasketa konstiente batekin. Hartu, bota. Hartu, bota. Poliki jaisten hankalurrera. Vale. Gain. Intzeke, albozu, puente osua. Bertan geratu, edo probau. Bestela lehen bezala. Denbora guztia. Hau izango zen, ja, zaitasuna behitzian edo nahi da denantako. Poliki, danok bera, eta bezarka bankak.